Bilduren Eusko Legebiltzarreko bozeramalea dugu, Otxandian jauna egunon ongi etorri. Egunon, mi esker. Eskari asko jaso ditu Bilduk azken ordu hauetan, Espainiako bueltaren Bilboko etapan gertaturikoaz jarrera argitzeko. Ontzat ematen duzue, gertatu zena? Bai, nik uste dut Bilbo bihurtu zela esperantzaren itsasargi orain dela 2 egun, ez? Bueltaren bukaera hortan. Eta gaitzespena eskatu izan zaigu. Eta nik uste dut esan behar dugula argi eta garbi, guk gaitzesten dugula Palestinan Israel egiten ari dena. Eta gaitzesten dugula bainari gabe. Beraz, hemen argi izan behar du zertaz ari garen. Ari gara genozidio bat salatzen. Eta salatzen ari gara genozidio bat noiz eta horren kontra egiteko instituzioek planteatzen dituzten bide guztiek huts egin dutenean. Hemen nork huts egin du? Herritarrek huts egin dute genozidioa salatzeko orduan, edo huts egin duena izan da hasteko eta behin nazioarteko zuzenbidea. Zuzenbide humanitarioa. Europar Batasunak ez du huts egin genozidio honi ateak ixteko orduan. Nazioarteko kirol erakundek ez dute huts egin Israeldar talde honi bueltan parte hartzen usteko orduan. La bueltak neurri baten ez du huts egin. Nork huts egin du? Herritarrek huts egin dute, nik uste dut bide horiek guztiek ez dutenean emaitzarik eman, genozidio bati ateak ixteko orduan, herritarrek egin dutena da protesta zibila baliatu, ahotsa altzatzeko. Eta uste dut, harro egon behar dugula, Euskal Herritarrok, eman dugulako munduaren aurrean, esperantzarako motibo bat. Gizalegearen kontrako jokabideak izan zirela entzun genion segurtasun sailburuari, atzo Juan Maria Aburto Bilboko alkateak beste esan zuen, eta une batzuetan arriskuan jarri zela lasterketaren eta txirrindularien segurtasuna bera. Halakorik ikusi zenuen zuk? Ez nuke esango. Eta uste dut herri hontan jendea txirrindularitza maite duela, eta demostratu duela behin baino gehiagotan askotan errespetuz jarduten duela, eta afizio eredugarria dela, eta uste dut munduan ere hori errekonozimentu hori egiten zaigula. Uste dut begirune horrekin jarduten duela jendeak oro har. Orduan, protesta batek molestatu egin behar du. Normaltasuna utzi egin behar du. Uste dut genozidio bat salatzeko orduan, herri oso baten anikilazioa salatzeko orduan, 20.000 umetik gorako hilketa bat salatzeko orduan, behartuak daudela herritarrak, horrek guztiak utzi egin duenean, esan duen horrek guztiak utzi egin duenean, normaltasuna ustera. Horrela egin zitzaion aurre fasismoari, horrela egin zitzaion aurre apartheidari Sudafrikan, edo beltzen kontrako bazterketari estatu batuetan, horrela egin zaio aurre giza eskubideen borrokari. Giza eskubideak horrela erdietsi dira humanitatearen historian, non geundeke bestela. Baliatu izan baliz protesta pasibo bat ez duena normaltasuna hausten olako egoeretan. Nik berriro diot, humanismoaren zantzu minimoa aldin badaukagu, eta kostinte bagara, Gazan ze gertatzen ari den momentu hontan. Hau da, marrasten ari da mundu bat, non giza eskubideek ez duten ezer balio, deus balio. Eta hau da, etorkizuna da jokoan dagoena hemen. Eta uste dut oso kostinte izan behar dugula zertaz hitz egiten ari garen. Bide bat ez esango dut. Ez da Bildu gertatu denaz postu den bakarra. Jende asko postu da. Gaur kotxean gentozen errepasatzen, sare sozialak errepasatzen. Mikel Aiestaran irakurri du sare sozialetan gora Bilbo esanez. Eta bada norbait ekialde hurbilen errealitateaz jabe dena eta Gazan gertatzen ari den horren dimentsio humano eta politikoa badukana. Adibidez, eta bestein bat adibide jarri ditzakegu, ez? Beraz, gaur, agintari ezberdinek egin dituzten adierazpenak entzun da, inpresioa izan dut, ezote dabiltzan batzuk, agintari batzuk, herri hontan, 3 herrialde hauetan, baliatzen gai hau Bilduren kontrako interpelazio bat egiteko eta joku politikorako. Ze, uste dut, gaiak beste tratamentu bat izan dezakela. Eta azkenik esango dut, deigarria egin zaigu baita, Espainiako telebista publikoak eta ETBek, batak zein besteak egin duten tratamentu informatiboan egon den diferentzia. Ze, entzun dugu, kadena zerreko kirol kazetari bat, esaten, Euskal Herritarrek Bilbon egin dutela, nazioarteko kirol erakundeak egitera ausartu ez diren hori. Kadena zerreko kirol esatere batek. Eta buelta beraiena da, la Vuelta a España, beraiena da. Beraz,
Espainiako telebista publikoak edo Espainiako medio batzuek eman dioten tratamentua gertakari hauei, uste dut izan dela bestelakoa. Eta horrek, uste dut, hausnarketarako parada ematen duela. Nondik, ze prismatik, ze oinarri politiko, filosofikotatik begiratzen diegun gertakari hauei. Protesta eraginkorra izango dela uste duzu? Edo ez dago baita ere, edo egon daiteke arriskurik, Gazako egoera eta genozidia baino, protestaren beragilen zilegitasuna fokoan jartzeko? Hori da, segun ze tratamentu informatibo ematen zaion gaiari. Baina uste dut, hemendik kanpo ez dela eraginkorra izan dela. Nazioarteko medioetan inpaktua izan du, eztabaida sortu du La Vueltan bertan, La Vueltako zuzendaria ikusi du interpelatzen nola bere eskumenen baitan Israeleko ekipoa, nolabait adiraziz, agian zuzenen alizatekeela ekipo honek buelta ustea, eztabaida sortu da, eta lortu dugu inpakto bat, mediatikoa, soziala, nazioarte mailan. Eta halakoak behar dira. Gainontzeko guztiak gutxi egiten duena zer da Pradalese proposatu zuena genozidia salatzeko. Adierazpen instituzional bat onartzea, eta 1000 onartu dira, eta ez dute deusetarako balio izan. Beraz, konstinti izan barko da, bera daukan ardura instituzionaletik, berak planteatzen dituen bideak ez direla eraginkorrak inolaz ere ez. Hortaz, konstinti izan barko da beste inor interpelatzeko orduan. Edo planteatu duena da, Europar Batasunak, Europar herrialdek izan behar dutela posizio komun bat genozidia salatzeko orduan. Eta badaki, ez dela gertatuko. Beraz, hori berak jakinaren gainean egon da, horren guztiaren gainean egon da, uste dut, reflexio bat egin behar duela, bere ardura instituzionaletik, eta planteatu, beste zerbait beharko dela, bestela hariko gara de facto genozidio baten aurrean jarrera pasibo bat hartzen. Eta uste dut, guk gure ardura eta gure bete beharra dela, bai alderdi politiko bezala, eta Euskal Herritarrena izan da, eta hala adirazi dute, beraien eskutan dagoen hori egitea, beti ere bide baketsutatik, genozidio baten aurrean, ahotsa altzatzeko eta jarrera pasibo bat ezartzeko. Europak uneotan ahots bakarra izateko eragozpena zein da? Eta zure ustez, ze erantzun eman beharko luke? Hau lotuko dut, udan ikusi dugun argazki batekin. Europar Batasunak bere proiektu entregatu dio estatu batuei. Eta beraz gaur, Europar Batasunak ez dauka proiektu politiko autonomo bat, erabat menpekoa da estatu batuekiko. Eta estatu batuak da genozidioa sostengatzen ari dena Palestinan. Akigu nola Trumpek inkluso bideoak egin dituen, adibin artifizialarekin, Gazan resort bat irudikatuz. Hori guztia gertatzen ari da. Europar Batasunak gaur ez dauka, eta ja adierazi du, ez gaitasun hori, genozidio baten aurrean posizio argi bat mantentzeko. Diplomaziak huts egin du. Diplomazia bigunak huts egin du. Nazio batuek ez daukate autoridaderik. Beraz, halako testu inguru baten etorkizuna jokoan dagoelarik, humanitatearen etorkizuna, oinarrizko giza eskubideen errespetua, herri oso baten anikilazio planteatzen ari delarik, zer da egin behar duguna? Protesta bat ez duena molestatzen, ez daukan inolako eraginkortasunik badakigu, eta onartu honek guztia jarraituko duela horrela, eta gure bizitzekin aurrera jarraitu, hori da, tokatzen dena egitea, edo gure ardura politikoa da, gure eskutan dagoen hori guztia egitea, honen aurrean, humanismoen izenean, giza eskubideen izenean, eta abar, aldugun guztia egitea. Nik uste dut, ardura etiko, imperatibo etikoa dela, halako egora baten aurrean, ahotsa altzatzea, eta beraz, postu egiten gara, Euskal Herritarrek erakutsi dutelako, niri esperantza sortu dit. Hau da, posible da, beste mundu baten alde borrokatzea. Eta uste dut, berabaldi berriei ere, esperantzarako motibo ematen diela halako zerbaitek. Gai honen inguruko zerbait planteatuko diozu, Imanol Pradalesi datorren asteartean, berarekin elkartzen zarenean? Planteatuko dio reflexio bat, etikoa eta politikoa. Bera planteatzen dituen bide guzti horiek huts egin dute, eta badaki berak ez dela ongo posizio pateratu bat Europan, eta onartu ditzakegun edo zein adierazpenek ez dutela deus balio. Beraz, hori horrela izanik, gure posiziotik, daukagun botere maila urri horretatik, munduaren txoko ontatik, zer da egin dezakeguna? Zer da lehendakaritza egin dezakena? Zer da lehendakari batek egin dezakena? Zer da alderdi politiko egin dezakeguna? Eta zer da euskal gizarteak egin dezakena? Edo ez dugu besterik egingo. Eta beraz onartuko dugu de facto hau horrela dela eta ez daukala beste erremediorik. Eta jarraituko dugu lehenesten, evento handiek gugan daukaten inpaktu ekonomikoa bizitzen gainetik.
umeen bizitzen gainetik. Hori da, etorkizuna, hori da nahi dugun etorkizuna. Hori da atzetik datozen belaunaldiei eskintzeko daukagu mundua. Edo horren aurrean hartuko dugu jarrera etiko eta politiko ausart bat. Hori da planteatuko didan reflexioa. Zer espero duzuzuk bilera erronda honetatik? Bueno, espero duana da nolabait garbira pasatzea, aurreko ikasturtean ibili dugun relatoa, diskursoa eta batzuk eta besteok elkarri egin dizkigun interpelazioak. Hau da, bistan da gauza batzutan ez gaudela ados eta eredu ezberdina dauzkagula, etxebizitza kasu. Haude beste gai batzuk non akordio partzialak erdietsi ditzakegun, eta ikusi dugu osasungintzan posible dela, segurtasunan esparruan, politika industrialean, egin genuen monografiko, ikusi genuen diferentzia pai, baina adostasunak ere izan ditzakegula, eta badaude gai batzuk non ezinbestez alderdi politiko nagusien arteko akordioak beharko diren, eta akordio horiek etorri bar dira gainera denboran azkar, ez? Beraz, posible baldin badira akordio horiek, egingo ditu saiakera serioak bai ala eze, astera doan edo hasi den ikasturte politikoa gako da legintzaldi hontan. Kontua da, elkartu aurretik, Pradalesekin elkartu aurretik, EH Bilduk legebiltzarrean eskatu duela dagoeneko 3 sailbururen agerraldia. Oposizioa hots irmoagoa espero behar dugu lan urte honetan, agintaldiko behin lehen urtea igarota zorrotzago jokatuko duzue? Gu jarraituko dugu lanean orain arte bezala. Tono berdinarekin eta jardun molde berdinarekin. Eta hortan oso previsiblea gara eta izango gara. Egiten duguna da gure lana, oposizio bezala. Udan zer gertatu da, beste beste, Arkauteko zuzendaritzak dimititu egin duela. Hortaz oso gutxi galdetu zaio gobernu honi. Eta uste dut oposizioen ardura dela, sailburua agerraldia eskatu parlamentuan, eta argitzea zer gertatu den hor. Uste dut arazoa daukagula, eta hau bada beste adierazpen bat. Ertzantzan arazoa daukagu, eredu poliziarekin arazoa daukagu. Gure ardura da, fiskalizatzea gobernua eta kontrola egitea gobernuari. Udal legearen kontrako epai bat iritsi zen auzitegi gorenetik. Gure autogobernua oinarrizko zutabe bat erasotzen duena. Horren aurrean zer egingo dugu. Ez daukagu inolako ekinbiderik martxan horri buelta emateko. Eta pensionisten gaia dago, eta beste gai batzu daude, gure ardura da oposizioa egitea. Segurtasun sailburuaren agerraldi hori aurkeztu duzu, zuek fokoa jarri nahi duzu esan bezala Arkautiko zuzendaritzaren dimisioetan, baina urtengo udan Ertzaintzaren bueltan hainbat herritan izandako egoerengatik ere, zeuei ere azalpenak eskatzen dizkizuete. Euskal Polizia ez babestea egotzi dizu esaterako EAJak. Bai, ez are gehiago, Euskal Polizia erasotzeaz akusazio hori egin digu, ez? Guk Osakidetzaren egoera salatzen dugunean, zer egiten dugu? Osasun sistema publikoaren kontra egiten dugu? Osasun sistema publikoa erasotu egiten dugu? Guztiz alderantziz. Gure ardura da aktuazio polizial ez egoki bat ikusten dugularik hori salatzea eta horren fiskalizazioa egitea. Guztiz kontrara. Ez soilik legitimoa dela. Kritika, bai poliziari, beste dozein instituzio, erakunde edo zerbitzu publikori. Gure bete behar politikoa da, oposizio gisa, gobernua fiskalizatzea. Eta neurrez kanpo edo lekuz kanpo ikuste ditugun aktuazioen aurrean, kritika egitea, azalpenak eskatzea, eta gure posizioa adieraztea. Gure bete behar politikoa da. Ez dakit ze beste politika egintza irudikatzen den. Hau da, demokrazia parlamentario bat hori da, gobernuak dauka botere ejekutiboa, Ertzaintza eta polizia ez da botere bat, ez da autoridade bat. Autoridade ejekutiboa da, eta guri dagokiguna da ejekutibo horri kontrola egitea. Gu ikusi ditu hainbat aktuazio, Ertzaintzarenak, zirena bat ere egokiak izan, gure ikuspegitik. Beraz, gure bete beharra da, hori salatzea eta parlamentura eramatea gaia. Eta horren inguruko eztabaida sustatzea. Zein da arazoa polizia ereduan inguruko eztabaida bat egiteko? Berdin egin dezakegu eztabaida bat, garraio publikoaren inguruan, edo osakidetzaren inguruan, edo polizia ereduan inguruan. Eta beraz, normaltasun horretatik egiten dugu. Erronda honen baitan, autogobernuaren inguruan ere hitz egingo duzue. Badaukazu Gernikako estatutua benetan legealdi hontan osatuko den esperantzarik? Uste dut, ez dela beteko, beste behin ere baitzartako kalendarioa. Ze, 20 transferentzia falta dira, hemendik eta urte bukaerara transferitu beharko liatekenak, eta martxa hontan, biztan da, ez dela beteko. Gainera, 6 uste dut, orain buruz ari, 6 transferentzia transferitu dira, eta bitako bat ja anulatu da.
Beraz, Gernikako estatutua betetzea ezin da euskal agenda izan. Euskal agendaren parte izan behar du, baina ezin da euskal agenda izan ala hitz larriz. Zergaitik bi arrazoi nagusigatik. Batetik, 45 urteko esperientziak erakusten digulako ez dela bete, ez hori bakarrik, kamustu egin dela, eta estrategikoki erabat lastatua utzi digutela. Eta hori, Eusko Jaurlaritzaren txostenek berek diote. Oda, publikazio baten esan ere egiten da, zalantzan jar daitekeela egun autonomia bat ere baote daukagu. Beraz, hori batetik, beteta ere ez daukagu inolako bermerik benetan errespetatuko dena, ikusten ari gara, kamustu eta erasotu ere egiten dela, erasan egin dela, Gernikako estatutua, eta bestetik, beste botere maila bat behar du, beste buru jabetza maila bat behar dugulako, etorkizuneko horren, Gernikako estatutua bete eta ere, gizarte segurantzaren erregimen ekonomikoaren kudaketa ona transferituta ere, ezingo genuke gutxineko pensio bat definitu, orain pensionisten mugimenduak eskatzen duen bezala. Ezingo genuke gutxieneko lanbide arteko soldata bat definitu adibidez. Ezkenituzke transizio energetikoan behar ditugun baliabideak, garraio sare elektrikoan behar ditugun inbertsioak egiteko eskumenik ezkenuke. Beraz, Gernikako estatutua betetzea da orain 30 urteko eztabaida bat. Beraz, zuen apostua da, Gernikako estatutua betetzean indarra jartzea baino autogobernua eguneratzea? Bai, zalantzari gabe. Bete da Gernikako estatutua, eta guk babestuko dugu, zentzu hortan egiten den eta presio egingo duzue? Bai, baita noski baietz, bai. Baina ezin daiteke eztabaida politikoaren erdiguna izan. Eztabaida politikoaren erdigunea momentu honetan euskal agendak behar du, herri honek ze eskumen, ze autogobernu behar duen, 21. mendeko erronkei aurre egiteko. Eta biztan da hori ez dela Gernikako estatutua. Beraz, uste dut, desplazatu behar dugula nolait fokoa, lehendakaritza eta EAJ, foko guztia momentu honetan, fokoaren zati handi bat ari da jartzen Gernikako estatutuaren betetzean, eta uste dugu foko nagusiak behar duela estatus berri baten inguruko eztabaida. Eta estatus berri horri begira, zuentzat minimoak nazioa aitortzeari eta erabakitzeko eskubideari dagokionez zeintzu dira? Nazio aitortza, Euskal Herria nazio bat, hori aitortu egin behar da, hori importantea da, hori ez da gauza simboliko bat. Horrek inpaktu handia dauka. Beste beste nazioarteko zuren bidan badauka isla bat horrek. Eta hortik irekitzen dira eztabaida asko. Guri eragiten digutenak herri gisa, eta beraz gure nazio gisa dagozkigun eskubideak nola plasmatzen dien juridikoki, baina irekitzen du biztan da eztabaida baita estatu mailan. Euskal Herria nazio bat baldin bada, esan nahi du estatua plurinazionala dela, eta beraz horrek izan barko luke baita ere reflejo bat estatuaren antolaketan eta bere ordenamentuan. Erabakitzeko eskubideak izan behar du islada bat, artikulatu horretan, jaso behar da, Euskal Herritarrok badaukagula erabakitzeko eskubideak, borondate demokratiko hori errespetatu egin behar dela. Behar da, islada bat izatea zer da? Gauza desberdinak izan daitezke. Horrek juridikoki nola artikulatu erabakitzeko eskubidearen implementazioa, egon daitezke formulazio bat baino gehiago, eta hori eztabaidatu egin behar da, eta adostu egin behar da. Bestetik, behar dugu beste botere maila bat. Esan dakoa, egun dauzkagun erronkei aurre egitu, behar ditugu bestelako erronka sozial-ekonomikoi, baina baita gure nazio nortasunan erreprodukzioari aurre egiteko, hizkuntza politika nabarmena da. Gernikako estatutuaren baliabide guztiekin ere, epaitegiak ari dira gure araubidea aldatzen, hizkuntza politika egiten. Eta hizkuntzaren normalizazioen ikuspegitik daukagu sekulako erronka bat egon gaitezke atzeraldi berri baten atarian soziolinguistika berrienak dioenez. Hezkuntza politikari dagokionez, hainbat arlotan behar ditugu eskumen berriak, eta azkenik behar dugu berme berriak behar ditugu. Eta ze puntutaraino dago aurreratuta negoziazio horren inguruan? Badaki modu diskretuan egin nahi dela, baina urtea amaitzerako agian zerbait itxita egon daitekela Euskal Alderdien artean mahai gainean egon den aukera bat izan da. Zuk ikusten duzu aukera hori errealista? Posible da, izan daiteke errealista. Hortarako behar da borondate politikoa. Eta ikusten duzu borondate politiko hori hizketaldi horietan? Bueno, batetik, denok esan izan dugu hau dela momentua, beraz, geure buruari nolabait agindu diogu langintza honetan jarriko ginela, publikoki ere esan izan dugu guztiok, bi, erlojuaren kontrari gara, ezin daiteke eskartatu, hauteskunde aurrerapen bat Espainian, eta hortik ondorengo eskenatu ezin izan daiteken, ez dakigu, baina izan daiteke nolabait aukera lehio gisa izendatu dugun hau iztea,
Beraz, momentu aprobetxatu egin behar da, eta, bueno, eten bat egon da. Etenak, esan guke bi arrazoi izan dituela, bat, bai, PSOen egon den krisia, aste honetan Aitor Estebanek apuntatu den bezala, baina beste motiboa izan da PNVek izan duen kongresua eta PNVen gertatu den aldaketak. Bueno, berak esan du, nahiko lukeela, ez? Esploratu adostasun baten aukera mendik eta urte bukaera arte. Bueno, jargaitezen notara. Zerdanek argi dago, izketaldi hauetan izan zuela nolabait presentzia edo garrantzia bat, danok aitortu diozuena, eman du orain Sánchezek urratsen bat Zerdanen ordezko bat izendatuz? Bai. Normalizatu dira, harremanak, interlokutore berriak ezarri dira, eta jarraitu dezakegu lanean, utzi genuen leku berean. Nor da, interlokutorea? Bueno, uste dut, ez dela komeni, ez? Informazio horiek ematea, beste ez delako bat ere relevantea. Osea, interlokutore izan daiteke bat edo beste, baina interlokutore horrek ordezkatzen du Alderdi Sozialista eta gobernu. Beraz, deno gaude maiaren bueltan, jarraitu dezagun lanean. PSE eta PSOE alineatuta ikusten dituzu negoziazio aldi honetan? Bueno, ikusiko dugu. Matizak egon dira, ez? Iraganean ikusi ditugu, matizak baino gehiago, ez? Baina uste dute neurri baten aktore bakarra dela. Hau da, eztabaida honek, eztabaida guk herri ikuspegitik planteatzen dugu. Uste dut, atzo lehendakariak esan zuela orain nola erronda baten ari garen hainbat eragilerekin Ezker Konfederaleko eta beste nazioetako eragile subiranistekin, orain zertan oteare, gure autua bertzale edo alboratu ote dugun eta alakori. Guk ikuspegi nazional batetik behiratzen dugu eztabaida honi. Estatus berri bat da funtsesko zerbait herri honek aurrera egin dezan. Baina, bueno, ikusiko dugu, ez? Denborak zer ematen duen, nik uste dut aukera baten aurrean gaudela eta aprobetxatu egin behar dela denbora hori. Aipatu duzu, epaitegiak ari direla hizkuntza politika egiten eta markatzen, berriena da, Euskadiko Justizia Auzitegi Nagusiak ebatzi duela diskriminatzailea dela, B2 maila eskatzea Gipuzkoako adinekoen zaintzaile lanpostuen egonkortzetarako. Badago honi erantzuteko modu eraginkor bat gaur egun dauden tresna juridikoekin? Bai. Enplegu publikoaren legearen aldaketa bat egin behar da. Eta EAJ zein EH Bildu ados daude, enplegu publikoaren legea aldatu egin behar dela. Orain, eztabaida bat egin behar dugu parlamentuan. 2 lege proposamen daude, registratuta, eztabaida hori egingo da azkenean. Guk landu daukagu planteamentu bat, EAJ beste bat, bueno, eztabaidatu ezagun, kasu honetan, Arazoa zein da orduan, PSE? PSek adierazten duena da batetik EAJaren proposamenak ez duela segurtasun juridikorik ematen, hortan ikustu dut arrazoia daukala, baina bueno, eztabaida hori egingo du, eztabaida juridikoa da kasu hortan, eta bistakoa da PSek orain arte ze jarrera izan duen gaiarekiko, eta publikoki ere adierazpen egin dituen. Baina parlamentuan gehiengo batzuk badaude, oso nabarmenak, Ordan, gehiengo horiek gauzatuko dira, bai, ala ez, hori da galdera. Eta egin dezagun eztabaida serioa, kasu honetan dimensio juridikoa importantea da. Ados baldin bagaude guztio behar dugula blindaje maila handiago bat, epaitegi ez dezaten hizkuntza politika egin, ordan eztabaida neurri baten juridikoa ere bada. Egin dezagun eztabaida hori parlamentuan. Imanol Pradales lehendakariak eren egun esaten zigun euskararen gaia liskar politikotik atera egin behar dela. Egoki iruditzen zaizu hori? Eta industria politika liskar politikotik atera behar da, eta zaintzaren inguruko eztabaida, eta hezkuntzaren inguruko eztabaida, eta migrazioaren inguruko eztabaida, eta Palestinaren inguruko eztabaida, eta orduan zertaz hitz egingo dugu parlamentuan. Hori diskurso hori da antipolitikoa. Dena da politika. Zergaitik ez da hizkuntza politika? Zergaitik ez da? Zein da arrazoia? Noski politikoa dela. Bueno, ikuspegi desberdina daude gizartean, batzuk eta beste gauza diferentea planteatzen ditugu, eta egin behar duguna da, eztabaidatu gehiengo demokratiko batzu daude parlamentuan, eta horren arabera erabakiak hartu behar dira. Hori da politika. Zer da planteatzen duena bestela euskararekin egitea. Ez dut ulertzen diskurso hori. Salatu duzu bestalde aste honetan eta elkarrizketa honetan ere aipatu duzu Jaurlaritzak ez onetsi izana pentsio baxuena gutxieneko soldatarekin parekatzeko herri ekimen legegilea. Jaurlaritza dio eta zeuk ere oraintsu aitortu duzu berez ez daukala Jaurlaritzak horretarako eskumenik. Orduan zergatik eman beharko lioke bide? Lehenengo eta behin, aldarrikapen hori justua bai ala ez. Justiziazkoa da 700 euro kobratzen dituen emakume pensionista batek izatea gutxieneko pensio duin bat, bai ala ez. Hori lehengo galdera. Bai baldin bada, erantzuna gobernuarena ezin daiteke izan juridiko teknikoa. Zu, kompetentzia batzu dauzkazu,
joko zelai juridiko teknikoa daukazu, baina zu gobernua zara, eta politika egiteko zaude, eta erabaki politikoak hartzeko zaude, eta gizartean dauden arazoei irtenbidea plantatzeko zaude. Bi, ez gara kompetenteak, ados, baina gizarte segurantzen regimen ekonomikoa transferituta ere, ez gara kompetenteak izango gutxieneko pensio bat ezartzeko. Beraz, eraman dezagun estatus politikoaren eztabaida erdigunera, eta ez hainbeste Gernikako estatutaren betetzea. Eta hiru, beste argudio teknikoa da, badukagula sistema bat hori RGIaren sistema dela. Bai. Beraz, egin dezagun eztabaida, pensioniste planteatzen duten bidea igual ez dagokiena, edo bai, edo igual da RGIaren sistemaren garapena, bale, egin dezagun eztabaida hori, baina gauza bat esango dut. RGIaren sistemaren bidez, gutxieneko pensioak osagarritzeko planteamendua EH Bilduk parlamentura eraman du behin eta berriro. Eta EAJak eta PSek gure proposamenari, hau da, ofizioz tramitatzea RGIaren komplementoa. Zeren eta pensionistak RGIaren komplementoaren onuradun izan zitezken pensionisten 7% soilik jasotzen du RGIaren komplemento hori. Beraz, ofizioz tramitatu beharko litzateke horren inpaktua areagotzeko. Horri, EAJak eta PSek esan diote ezetz sistematikoki. Hau da, gure RGIaren sistemaren bidez, injustizia honi aurre egiteko planteamentuei ezetz esan diete. Beraz, hemen zein da eztabaida juridiko teknikoa edo fondokoa da. 140.000 sinadura jaso dituzte. Ikuspegi demokratiko batetik, eta orain ponentzia bat martxan jarriko da eta lege bat egin nahi da demokrazian sakontzeko, hori ezin zaio bizkarra eman. Hori tramitatu egin behar da, herri ekimen lege hori, eta parlamentoen eztabaida bat eman behar da. Eta ikusi ditzagun zeintzuk diren bideak juridiko eta teknikoak justiziazkoa den aldarrikapen horri irtenbide politiko bat ematiko herri gisa. Ezin duguna esan, ez garela kompetenteak eta hola despatxatu eta bizkarra eman holako aldarrikapen. Hemen gaude politika egiteko eta herritarren arazoei irtenbideak emateko. Peio Etxandiano, EH Bilduren legebiltzarreko bozeramailea. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzea. Mila esker zuei. 9 jo berri dira.